urumearen kasua badala, denak daudela kasu hontan, eta gaina hiria eta modu instituzionalen ere bai, denak daudela urumeari begira. Ez, orain ere, Donostia hunditzen ari balin bada eremu batetik da, Donostia dakan eremu lau bakarra, dela Ibai Bazterra. Horregatik sortu zuten beraian Loiolako herriberak, Txominenea, orain militarra jungo dienerako horrebeste auzo hundi bat ingo da, dena daude urumeari begira, baina inorrez dago urumeatik begira. Eta urumearentzako begira. Egiten dira gauza asko eta egin dituzte gauza pile bat txapuza izugarriak, baina hori bakarrik konturatzen zera bertan zaudenean. Eta azken guzti hori transmititzen zuenan beste modu batera ikusten duzu guztia. Zenbat jende pasiatu du leku batetik, ez Loiolako herribera auzotik paseatu horri bai Bazterra ze polita da, baina inor ez da konturatu Ubarroien zuhaitza zein dan. Eta non dagoen Kristina Eneako portua. Eta non dagoen eskaierak igotzen duna Kristina Eneako palaziora. Eta konturatzen zena hor beste modu batera biretzezu.